EAJaren izenean baitare jende asko ibili da lanean. Eta gu 2003 ezkeoztik gabiltza Tolosako gobernu ardura zuzenekin eta beti edo askotan figura baten edo person baten figura ikusten da. Baina jakin eta konstiente izan behar persona horren atzetik lantalde potente bat dagoela. Eta hori da Eusko Alderdi Jeltzaleak Tolosako udaletxean eukidun lantalde bat. Eta guztiok, talde guzti horrek eskertu inberdoka baita ere Eusko Alderdi Jeltzaleari guregan jarri duen konfiantza. Azkenean talde bakea eta talde horrek aderazi behar dukana jendearengan nire ustetan bi gauza. Bat, konfiantza eta bi, ilusioa. Berriro aurkeztuko gea, proiektu batekin urrengo 4 urtetarako. Eta garbi euki, jendearengan aiatuko gea, baldin eta gauza balima gea, bereiengan konfiantza isladatzeko. Gure helburua, Eusko Alderdi Jeltzalearen helburua personak dira. Gure helburua ez da gauzak eraikitzea, proiektuk aurrera ateratzea, guk begiak ikusten ditugu. Zerbitzuen alorrean egingo dizkizuet bi aipamen. Lehenengo garbiketa ordenantza, momentu honetan lehen onarpenaren fase horretan dago, eta behin betiko onartu aurretik informazio kanpaina handi bat egin behar da, gai honetan ezinbestekoa delako herritarren partaidetza eta implikazioa. Gero zaborren kudeaketan, aipatuko nuke 5. kontenedorean ezarketa horrela erabat osatuta geldituko delako birziklapen sistema osoa. Landa eremuan plan berezien onarpena abian dago, eta horiek onartzen direnean, garapen horrek ezinbestean ekarriko du auzoen azpiegituren bilakaera, urak, saneamentua, errepideak, argiteria eta bar. Nik esaldi batean esango nuke dela etxe bizitza babestua sustatzea eta logera soziala indartuz. Gure asmoa da, ja abian daukagun etxe bizitza plana aurrera ateratzea, hau 2013an amaituko da, eta baita ere alkateak eta alkate gaiak aipatu duen bezala, 150 etxe bizitza eraikitzen 2013an amaituko ditugu, eta ia erdiak 156 alogeran izango da. Eta besteak izango dira etxe bizitza babestuak. Eta gure alegina izan behar da zuzen ere, ahalik eta eskuragarrien jartzea etxe bizitza. Baita ere esan behar etxe bizitza babestuiek alogeran jarriko ditugun horiek bereziki zuzendu daudela gaztei eta baita ere adinduei. Eta bukatzeko esango nuke gure erronka importantena dela San Esteban auzoa garatzea. Hor bertan egingo ditugu 700 etxe bizitza babestu. Tolosako herri osoa azoka handi baten bihurtu nahi badugu, eguneroko azokak, larunbatekoak eta feria bereziak bultzatzea eta garaian garaiko eta bertako produktuak zaintzea dira gure erronka nagusienak. Eskuartean hain ondo landu eta eratu ditugun Tolosa Grumet, Tolosa Berdez, Tolosa Monumentala, komertzioa, kulturekintzak, jaiak, usadioak eta bar, gizarteratu eta indarrean jartzen baditugu, baliabide ezinbestekoak suertatuko zaizkigu Tolosara hurbiltzen diren bisitariak berriro ere gure herrira itzuli daitezen. Piskat aigia aldezarra bergaitzeko proiektuarekin, eta hori erronka ederra da. Eguneroko lanak ezin gaitu jan etorkizunen izan behar ditugun proiektu majo horiek. Eta proiektu horien artean nik azpimarratuko nuke RC2, Ezker Margena, Santa Mari plazatik Gorriti plazara dijoana, eta hor proiektu potoloa dijoa. Tolosan dauden ekimen kulturalak asko dira, erakusketak, hitzaldiak, kontzertuak, txotxongiloak eta abar. Eta batako batzuk gainera munduan zehar ezagunak dira. Horrontan lanean jarraitu behar da, eta Tolosar adin guztietarako kultura eskaintzak sustatu, lagundu eta indartu egin behar ditugu. Hontarako, naiz beste arlotarako ere bai, herritarren pardaitetza oso garrantzitsua da. Gazteekin egingo ditugun ekintza guztia, partaidetza, prozesu bitartez landuko ditugu. Horretarako ere bai, erabiltzen dugu sare sozialak beraiekin gertuago egoteko eta beraiekin komunikazioa eta informazioa gero eta hobea izateko. Aurrera begira ere,
ekipamentu berriak prestatuko ditugu, beraien proiektuak martxan jartzeko, eta adibide pare bat dauzkagu, bat Abastosen, 360 metro karratuak dauzkagu, eta baita ere, Zebende etxean. Eta gero, etxe bizitzako politikan aldetik, urrats importante bat emango dugu, eta, bueno, Laister hemen, Euskal Herri plazan, 26 apartamentu alogeretan jarriko dira,